Selekzio bat intzutela, ensaio ikusi zutela, eta aukeratu ginen lau edola talde handia pasatzeko. Onenak. Ez dakit onenak gina. Eta holaxe hasi ginen pixkanaka. 17 urtekin guatzen naiz Beotibarren dantza emanaldi bat eskaini zenutela Udaberrikok, Alurrekok eta Oinkarikok. Eta ni junitzen, Udaberriko jendea zautzen urako, aizpak kotzezun, eta kuadrillako batek ere dantzaitezun, Oinkarin ere banitun lagunak dantzaitezutenak, eta emanaldi hori ikustea junitzen, eta guatzen naiz ateren nintzala seko emozionatuta. Emanaldi hortatik eta esan nik dantzan hasi behar dut. Orduan etzeon aparteko taldeik eta ezer, eta zuzenen heldunen saiota eta atzen jarri eta altzana harrapatzea. Nik usteet kanpotik ikusten den gauza bakarra ensaiok eta emanaldik diala, baina gero barrun beste gauza asko daude. Azkenen kanpotik ikustezuna da emanaldia, transmititu daiteke barrun daun giroa, ez? Elkarren arteko zea, baina ikusi arte barrutik nola dan, ikuste oso desberdina izan, dala kanpotikan ikusi du. Kanpotik ikusi lehikela gure arten giro ona da, baina hortikan aurreako lan guztia eta hori dena, barrun sartu arte nik uste ez dela ikuste. Eta nik uste benetan taldekideek ezautu eta behaien nolakok dian, eta harreman pertsonala hasten dela bileratan, hasten dela bidaiatan, juergatan, afaritan, nik uste benetako harremana hor sortzen dela ensaiotaz aparte. Egunerokotasun horrek, bilerak, lana aurreateatzek eta horrek denak, nik uste nahiz eta generazio aldaketa egon, elkartze. Hasieran igual kosta egiten dela, batez ere zuke esan dezun hortan ez, batzuk aurrena ikasle irakasle izatetik taldekide izatea, nik uste hor salto badaula eta kosta egiteala. Ni ez naiz inoiz situazio hortan egon, ni ez naiz Udaberriko ikasle izan, baina bai tokatu zait bestaldean ni irakasle izan eta guain talden edo nire taldekide dianak ikasle bezala eukitzea. Eta nik uste hasieran harreman hori puskatzea kosta egiten dela, rol hori puskatzea, baina gero taldekide izaten hasten diala momentu batetik aurrera, lehen esan den bezala bidaiak daudelako, eta azkenen taldekide bihurtzeialako zu bezala juten dialako ensaiatzea, zu bezala juten dialako bilera eta ardurak hartzeituztelako, eta azkenen hor harreman zuzen bat sortzea. Asko mateiola taldea, azkenen... Motivazio aldetik... Bai, ensaiatzeko gogoa... Objektibo bat ezela, ez? Udarantangoa, zonea edo... Eta bidaia bat eukitzeak, eukitze zaitu urte guzti, udaran 10-15 eguneko bidaia bat daukau, eta hortako ensaiatu behar da, eta junin behar da, eta prestatu behar da hoi, eta gero harremanak pila bat estutzeiala. Azkenen guk bidaiatzeko daukagun moduakin, gaudela autobusen sartuta, 12-15 egun, batea loiten egunero, batea jaten, gozaltzen, bazkaltzen, afaltzen, normalen guk prestatze dugu baina, aurrea eta atzea, 24 ordu batea gaude eta nik uste hor. Nik ez dut izan aukera ikolako bidai luze egiteko, Nereek denak izan ziren ala motxak, en plan, asteburu, lau egun, Eta gare horiek ere notatzea nik uste. Pila bat. Horrek ere iteu. Bai. Batez ere gure arteko harremanak pila bat estutzeiala eta jarraitzeko gogoa emateizula. Faltan bota, ez dakiten, saio gogorroik eta igual ez dituzu faltan botatzen baino. Baina bai emateizula inbidi puntu bat. Bai, eta rekordo politioa. Eta ikustea oain ze giro daukazuen, eta ze talde, generazio berdintxuko jendek nola elkartu zeaten, eta zuzu nahi itzaiten tokatu igual puntu hori bizitzea, ez? Eta oin pentsatzen, alabak 3 urte dauzka, zenbat urtekin hasteia dantzan, noiz apuntatuko dut. Ez betire lotura hori mantentzen jarraitzeko. Hainbeste urte Udaberrin nahola, laguna hundikin ditutelako hor. Noski dantza gustatzen zaitelako eta horrek azkenen hasi horregatik itezea. Baina nik usteet lagun taldea dela azkenen horri dituzun lagunak eta hor sortzean giroa dela gero hainbeste urtetan jarraitzen laguntzizuna. Nik uste lan bat indula Udaberrik, ez? Hoi mantentzeko. Nik uste taldekideen artean oso garbi ondan gauza badala. Oinarria beti tradizioa dela eta oso modan egon da
pixkat fusio gauza horiek egitea, baina nik uste dut gure arten batzuk eukituzte ideia ezberdinak, saiatzen zia tradizioa mantenduz zerbait berrigoa egiten, eta hola, baina nik uste dut garbi euki deula oinarri hori Udaberrik mantendu behar zula, eta nik uste dut mantendu dula. Lagun pila bat inditut, Udaberrin asko eta oso onak, eta gero, ez dakit, nik uste dut Udaberrin hasi nintzala baita lehenengo ardurak hartzen, gauzak antolatzen, pixkat, ez? Adibidez, udaletxeakin harremanak, olako gauzak nik ordu arte behin inez nitunak, eta gero, erakutxitena euskal kulturan ingurun, dantzakin lotuta, gehien bat, baina euskal kulturan ohiturak, tradiziok, beti dantzakin lotuta, baina... Eta jendean aurren lotxa pixka galtzen, bai? Baitare, bai. Txarra? Nei aztu zaizki gauza txarrak. Ez dakit, denbora asko gantzaizula. Baina gustoko tokin aldapaik ez, esaten da, orduan ez? Bai, nik uste galdera hori, segun noizin da, ez? Erantzuna desberdina dela, nahi igual talde hau zetenen ez nuke gaur erantzungo etena, baina denbora, nik uste denak asarren batzuk, gure arteko piken batzuk, ez? Azkenen bileratan, ez? Ados ez gaudenen, ez dakit, momentun barrato txarrak pasatzen dituzu, baina gero horiek aztuitea, nik uste gero gauza honak ingatzen zehala. Portugalen eman genuen emanaldi bat, nigoatzen naiz eszenario bat. Impresionantean ikusten behin ez dutela inen beste jenden aurren dantza. Hoi bai daukat oso markatuta. Leidorko emanaldin batzuk, azkeneko leidorkoa igual. Bai, da zure azkeneko, 50 urte urreneko azkeneko emanaldi hoi. Azalduko gehala. Bai, nik. 10 urte jautzi nula. Bai. Eskerrak eman? Berdin jarraitzeko. Eman diten guztiagatik eta beste hogei jarrai dezala. Eta joan gaitezela urrengo urte horrenak. Ospatzen. Ospatzea.